Hi, Miter Baigori. Yes? I have a package for you from the Basque Country. Okay, thank you. Maidetsu! Badakizu gaur zer egun den, ezta? Naiz eta milaka kilometrotara egon, ez gara zure eguna zahazten, eta horregatik zenbait opari bidaltzen dizkizugu. Lehenengo, orain irakurtzen ari zaren eskutitza da. Bigarrena, naipe batzuk dira. Horrela gogoratu ahal izango dituzu gure jolasaldiak igerilekuan eta parkean. Gainera, han egin dituzun lagunei zenbait jolas erakutsi diezazkiezu. Eta hirugarrena liburuzka bat da. Hemen 17 urte hauetan zehar elkarren ondoan bizi ditugun momentu ugari eskutatuta daude. Espero dugu zure erantzuna lehenbailen jasotzea. Musu pila! Kaixo neskak, ilusio handia egin dit zuen eskutitza jasotzeak benetan. Momentu gari etorri zaizkit burura. Lehenengo argazkia eta bateko urrea ikustean, behin klaserako naipei buruz egin behar izan genuen lan bat etorri zait burura. Kartei buruz egitea erabaki genuen. Izan ere, gure denbora librean beti kartetan jolasten gauden. Zenbat ikasi genuen museoko, fabrikako eta nire amamaren elkarrizketekin. Ikasi genuen naipezak benetan Gasteizko ikurtzat hartu behar ditugula. 1870etik Herakle Furnerrek eraikitako gaur egun El Globo denda dagoen tokian fabrika txiki batetik nora ireki egin zen mundu osora. Eta gaur egunero milaka karta sorta egiten dituztela kasino edo enpresa askotara bidaltzeko. Gero ere, fabrikara joan ginen bai. Gaur egungo fabrikara, azken honen aurretik beste 3 egon baitziren. Lehenengoa, aipatutako El Globon, bigarrena Manuel Iradierren eta hirugarrena San Cristobal kalean. Eta horretako batean nire amamak lan egin zuen, baina bere buruzagia etzen Herakleo, baizik eta bere biloba Don Felix Alfaro. Amamak ere aipatu zigun han 170 baino gehiago emakumeak zirela, eta guztiak gasteiztarrak. El 90% de los puestos estábamos mujeres. Lo mismo en las máquinas, que en el grabado, que en el blanco, en el barniz, en el empaquetado, casi todo eran mujeres. Gainera, fabrikan ezagututako bi gizon oso jatorrek azaldu ziguten fabrikatze prozesu guztia. Lehenik eta behin papera lortu behar da. Gero, makina handi batzuetan margotu egiten dira, eta ondoren barniza botatzen zaie. Barnizaren formula sekretu bat da, bakarrik munduan 2 pertsonek dakitena. Harrigarria benetan ezta? Eta bukatzeko kartak kasetan gordetzen dira. Baina asko harritu ginen naipezetan Gasteiz marka ikustean, eta horregatik jende askok Gasteiz naipezengatik ezagutzen du, eta karta sorta bat erostera joatean esaten dute Victoria batzuk emateko. Naipez batzuk esan ordez. Ere esan ziguten Gasteizko museo askoren atzean naipezak daudela, eta horren adibide dira zientziakoa, artearena eta Vivat museoa ere bai. Cogéis unas de oros, veréis que pone Vitoria. Y si cogéis unas de picas, aparece un escudo donde viene la empresa y pone abajo Vitoria. Siempre en todos nuestros naipes aparece esto. Bata Gasteizko gerrarekin lotuta daude. Hau ikustean, amanego bezala gogoratzen ditut udako arratsalde eguzkitzu haiek. Zeintzuk estatuaren behealdean eserita igarotzen genituen. Izozkiak jate eta bizitza zizketa. Monumentu honek Gasteizeko independentziaren gudua ospatzen du. Eta hartan parte hartu zuten pertsonaia nagusiak ordezkatuta daude. 2 bandoetakoak, afrantzesatuena, Napoleonek ordezkatuta, eta abertzaleena, Felipe Zazpigarrenak ordezkatuta. Eta nola ez, gogoratu plaza honetan bizi izan ditugun Gasteizko jaiak.
Hementxe betik saltoka ikusten genuen gure zeledoi maitia, San Miguel elizaren puntatik jaiste. Zugarria benetan abuztuaren lagun, niretzat, guretzat eta gasteiztar guztiontzat. Gainera, berarekin hitz egiteko gai izan ginen, egin genion elkarrizketa bati esker. Oso jatorra iruditu zitzaigun, eta ez genekien gauza asko kontatu zizkigun. Adibidez, bera 21 urte bakarrik egongo dela zeledoi izaten. Adostu zutelako, lehen zeledoia baino urte gehiago ez egotea. Jose Luis Isasi Montalban 22 urte egon baitzen. Ere, berarentzat, gasteiztar guztion irudia izatea ohore batela, eta ere zeledoi izena datorrela esaten zutelako ona etortzen zen pertsona hori oso jatorra zelako. Zenbat botatzen ditudan faltan Alde Zaharreko festak, han taberna ez taberna joatea, osteguneko pintxopoteak eta Alaveseko edo Baskoniako partiduak han ikustea. Baina batez ere, familiarekin eta lagunekin han egotea. Zenbat igande pasatu genituen, Alde Zaharrean argazkiak ateratzen, eta handik pasiatzen. Gasteizko lehenengo hirukaleak asko maite genituen, han ez baitzen Gasteizen historia. 1981, Antxo Seigarrenak errege nafarrak Nueva Victoria hiria fundatu zuen, Gasteiz herrixka zaharraren gainean. Gasteiz sortza erabaki zuenean, bai Zakarias, Las Escuelas eta Santa Maria sortu zuen. Eta ordutik aurrera, hiria gero eta gehiago handitzen joan zen. Gaur egungo Gasteiz hiri multikulturala sortu arte. Andramari Zuriaren plazan dagoen Vitoria-Gasteizko monumentuan atera genuen argazkia ikustean, gogoratzen du bizikleta segundako txangoa. Apirileko haizeak gure aurpegiak laztantzen zituen bitarte. Gure parkerik gogokoena Zadorra da, etxetek hurbilan dagoena delako. Hala ere, Eraztun Berdean beste 5 parke gehiago daude, Salburua, Olarizu, Armentia, Errekaleor eta Zabalgana. Faltan botatzen du Zadorratik bizikletaz indoa zenean. Lagun guztiak eta berandu arte, han geratzen ginenean erreken baino bat hartzen, zerbait jaten, musika entzuten, animaliak ikusten. Gogoratzen dut, egun batean Eraztun Berdeko parke guztietara joan ginela, eta goizetik egon ginela. Zelako kirolariak, errepikatuko nuke dudarik gabe. Gainera, hauei esker, Europako batzordeak 2010ko urriaren 21ean Gasteiz izendatu zuten 2012ko Europako hiriburu berdea. Sari hau da jaso dugun ezagutza gode. 30 urtez edo gehiagoz, ingurumena errespetatzen duten proposamenak eta ekimenak aurrera eramaten aritzagatik. Eta horren ondoren fama handia izan du hiriburuan dagoen Vitoria-Gasteizeko monumentu berde hori. Sarri horregatik lortutakoa da. Green Capitalen ohorez egin zena. Milaka esker neska bidalitako oparien gatik benetan. Gutxi falta da berriro elkar ikusteko. 2 hilabete bakarrik elkar musukatu eta bezarkatu ahal izateko. Espero dut bueltan argazkietako leku guztietara itzultzea, momentu horiek berriro bizi ahal izateko. Ondo izan, zuen erantzuna jasotzeko irrikitan nago. Milaka musu.